Egun berri bakarren bati astinduko ziola agian barrenean zerbait belenek esan dituenak, geroago eztabaidarako bide emango dute. Iñaki Markodik gizarte erantzukizunaz hitz egin digu, gizarte erantzukizunaren garrantziaz, baina pausu bat emateko gelditu gara. Iñaki, gizarte erantzukizuna bai, baina nola eskolan? Nola txertatzen dugu eskolako diskurtsoan? Bai. Posible balin bada berriz zera piztea. Horri erantzun aurretik, beste gauzatxo bat aipatu nahiko nuke. Diskurso sozialaz hitz egiten ari garenean, hitz egiten ari gara nolabait komunak ditugun esal molde, pentsamendu, talakoak, ez? Eta ohikoak bihurtzen direnak. Momentu batean, garai batean, toki batean. Zuk esan duzu, ezagutza eta erabilaren artean dagoen jauzia. Hori momentu honetan da gure euskararen diskurso sozialean oso txertatuta dagoen ikusmolde bat. Agertzen da prentsan. Agertzen da nolabait diskurso ardura politiko, tekniko eta bar dituztenen personen artean. Neurketak egiten direnean, emaitzak azaltzen direnean eta agertzen da. Zergatik? Egia da? Edo zeren arabera da egia? Zer zerekin erkatuz, esan dezakegu hori horrela da. Zer zerekin erkatuz, esan dezakegu, euskararen ezagutza eta euskararen erabileren artean jauzi handia dago. Eta hori lege bihurtu. Eta kontuz, hori lege bihurtzen dugunean, ari gara bat, diskurso negatibo bat zabaltzen, eta bi, diskurso kulpabilizatzailea. Eta hiru, gainera oso errez manipulatu daitekena. Beraiek ere ez dute egiten. Beraz, oso adibide polita, eta gaina eskertzen dizut, oso adibide polita, nola momentu batean diskurso sozial bat garatzen den, ez dakigu oso ongi zergatik eta nola. Eta nola, beharko genuke, behintzat hori bezala, egon ditezke beste hainbat gauza atatzen nahi direnak, beharko genituzkenak heldu, momentu batean, heldu, eta ondo aztertu, hau horrela da? Horrela balin bada, horrela esan dezakegu? Horrela esan dezakegu edozein tokitan? Berdin da egiten ari garenean, azterketa, esan dezagun tekniko bat, teknikoen artean, analisi, datu estatistiko batzuen analisi bat egiten ari garenean, edo egiten ari garenean nolabait gizarteari begira, edo guraso batzuei begira, edo gazteei begira, edo ez dakit nori begira. Orduan, heldu beharko genioke, aztertu beharko litzateke, hau bezala beste hainbat egon daitezke. Eta horren inguruan, agian, buelta pare bat eman, eta pentsatu zer dan komeni zaiguna, eta pentsatu hori gero nola zabaldu dezakegu. Gezurrik esan gabe. Nik alabai beti esaten diet. Nik gezurrik ez dizuet esaten. Agian, dandanare ez dizuet esaten. Bien, hori marketinean ere sartzen da. Zer egin daiteke galderari eutxiz, pixka bat galderari eutxiz. Zer egin daiteken? Bueno, egin daiteken eta hau hartzazue proposamen bezala. Punto, proposamen batzuk eta gaina oso alilkatuak eta oso, bueno, zerak, ez? Nik bat, gauza bat bintzat oso garbi daukat. Eta da, eskolak gaur egungo gizarte, lehen esan duguna globalizatu, komplexuan eta bar, eskolak egin dezakena mugatua da, oso. Iaia esaken gutxi egin dezake. Kenduko dut gutxi. Mugatu da. Hortaz kontziente izan behar dugu. Nodo txiki bada eskola, estesare handi baten barruan. Baina bai egin dezake, eta gainera egin dezakenak nire ustez balio kualitatiboa dauka, eta balio kualitatiboa handia. Eta zentzu horretan erreferentziala bihurtzeko aukera handia du, eta zentzu horretan oso garrantzitsua da.
lau bat gauzatxo, ez dakit oso konkretuak ere ez direnak agian, baina bueno, bat, hizkuntzaren balio ekologikoaren ideia landu eta sozializatu, diskurso horiek, praktika horiek. Eta, basate baterako, berziklatzea, urak eta zean, berziklatzearen inguruko diskursoa eskolan lantzen da, modu batea, bestera, ikasgaietan, ez ikasgaietan, tutoretza, besteak, hori lantzen da. Eta gaur egun, gizartean, berziklatzearen aldeko diskurso soziala dago. Gero diskutituko dugu, behar dan, zaborra jasotzerakoan atezatekoa, bosgarren konten... Bale. Gaur ez da eguna, hortaz. Ez da eguna. Bale, baina berziklatzearen inguruko diskurso soziala egon badago. Dano gaude horren alde. Eta inor ez da ausartzen kontrakoa esatera. Hori ala da. Batzuk oso aktiboa dira. Beste batzuk agian ez gara inaktiboak. Baina oso garbi daukagu. Bale? Orduan, balio ekologiko horren ideia landu, sozializatu eta hori lotu erantzunkizun komunitarioaren ideiarekin. Eta hau lotu bizitzarekin, ez hizkuntzarekin, bizitzarekin lotuz. Hizkuntza da elementua, bale? Izan daiteken bezala papera edo kristala edo ez dakiz zer, baina bizitzarekin lotu. Gu bizi dugun ingurune, gu bizi dugun bizitza, gu bizi dugun komunitate, gu nahi dugun etorkizunarekin lotuta. Bestea, diskurso horren balio etikoak eskolan esplizituko, gaizki idatzita dago, esplizituki bereganatu. Alegia, baldin badago nolabait diskurso bat eskolan horretan sozializatuko dana, eskola berak ere esplizituki hori bereganatzea. Eta, lidergo praktika aurreratuarekin, agian batek esango di, nun sartzen ari haiz, bale, itziten dudan tokitik eta egiten dudan proposamen gisa. Baina lidergo praktika aurreratua ez pasiboa, irutzen zait gaur egun eskolak nolabaiteko joera pasiboa daukala, eskola orokorrean esaten nahi naiz, ez pertsona bakoitza, bideratu daiteken tokitan edo modutan edo praktiketan bideratu. Subsidiaritatea aipatu da, bale? Funtzio esklusiboen printzipioa ere hor dago, eman hizkuntza bati funtzio esklusibo batzuk. Zergatik jaso behar ditut nik eskolako paper guztiak bi hizkuntzetan? Zein legeari egingo lioke aurka, nik paperak eskolako komunikazioak eta bestelakoak guraso bezala euskeraz jasoko banitu. Zentzu horretan, eskolak hartuko balu aurrera pauso bat eginez, eskolak hartuko balu, eta funtzio esklusibo batzuk, subsidiaritatearen bidetik, planteatuko balu. Eskola honek euskeraz funtzionatuko du. Eta gero, bermatuko du bere komunikazioa guraso guztiekin. Ikasleen agendan diskursoien inguruko hausnarketa sozializatu, kurrikulunaz aparte nik usteet, ez dakit dan zuek, dan ni desde luego ez, garbi dago, dan bersolaia edo dan beste gazte edo ez dakit zein, baina horren inguruko, ez? Bueno, ez da bai da, hausnarketak eta bar. Eta beste harriko eragilekin diskursoaren edapenerako eskolak beha bakarrik ezin ditu gauza asko egin. Herrian badaude beste eragile batzuk, eskolak parte hartzen du beste eragilekin, hainbat zeetan. Hor, diskursoaren edapenerako rol aktiboa jokatu. Hor, eta lusatzen baina? Labur, mesedez. Labur, bale. Nik aipatu nahiko nuke gauzatxo bat, eta da, irutzen zait, eskolak da bakoitza mundu bat toki batian bizit da. Eta inguruneak oso desberdina dira, errealitateak oso desberdina dira. Baina, guztionetan rol berexia jokatu, irutzen zait, jokatu beharko luketela, ingurune euskaldunetan, arnazgune gisa definitzen hasi diren ingurune horietan bizi diren eskolak. Usted, rol berexia jokatzen dutela. Rol berexi bat nola bait, eta nuzet horre eginkizuna izango luketela arnazgune horiek, euskaldun diren herrialde zonalde horietako arnazgune horietan, arnazgune bezala, arnazgune sistema hori, ingurune hori, ahalmentzen, enpoderatzen laguntzea. Kontzientzia landuz, kompetentzia landuz, potentzia landuz. Esaten dudanean gainera kompetentzia eta potentzia ez da hizkuntz kompetentzia, ez da hizkuntz potentzia. Da, herri hortako pertsonen, neskamutilen, gazteen, herritarren, eta gizarte bezala,
ahalik eta kompetentena izatea. Gero mundura aterako dira. Eta ibiliko dira munduan. Gure paia bezala. Eta potentzia. Energia. Vale. Eta, bueno, segi bestela luzaten gonez. Bai. Bai. Venga. Azken galdera bat eta labur erantzuteko. Hizkuntza aniztasunaz asko hitz egin da gaur. Hor euskerak zentralitatea irabaztea eta indartzea aipatu da, eta aipatu dituzu hor egin ditezken hainbat kontu, subsidiaritatea printzipioa, funtzio esklusiboak aldarrikatzea. Eskolan nola zentralitate hori irabazi? Hizkuntzak behar dira. Baina oinarrian nik uste dut idei bat egon behar dula, eta da pixkat aurretik esandako guztiekin lotuta, euskara bizitzeko beste hizkuntzak munduan ibiltzeko. Esaldi polita hori? Bueno, balio badu. Beraz, hemen, uste aipatu da labaitaren, ez dakit, mailan aipatu da, hemen, gaur, guk, komunitate honetan, euskara bizitzeko, bertan. Kanpoti datorrena, honea etorriko da, eta hemen, zan dezala, hemen egoteko, bizitzeko, integratzeko, izateko, garatzeko, etorkizuneako, hizkuntza, euskara, tresna, euskara. Munduan ibiltzeko, gero beharko ditugu beste batzuk. Eta hortan, gainera oso ondo jantziak eta trebatuak izan behar dugu. Dudik ez, dudik ez. Inglesa, bai, munduan ibiltzeko.